Eta hemen gaur bigarren saioa. Eta bigarren saiorako, beste bi izar. Telebistako izar, irratikoak, antxokikoak, baita ere. Ainhoa Etxebarria. Etxeba, bai. Eta? Andoni Calvo. Bueno, zen azauzie hori lehenko gauza. Oso ondo. Ederto, ederra prestatu duzu gainera. Bai, gaina, nik ustenan bakarrik etorri behar nintzela, de repente topado, Andoni hor kanpo, barkatu. Sorpresa izan da, sorpresa. Gaina, Andoni, jakinezko Andoni etorriko zen aleno, nago, elegantiago etorriko nintzen jantitxe. Ez que benetan, hola? Eta ezagutzen zunten ukar, edo? Claro, bai. Eta zertaz. Nik uste... El balkon de la Lolatik edo... Bueno, baina, por supuesto, baina ez. Nik uste gainera batera ziginela bekadun bezala lanean, urte berdinean, zu gaztean, Joseina zegoen oraindik didan, eta ni bekadun azpimarran. Ni egon nintzen bekadun modu, ni hasi nintzen Euskadi Irratian Irigorrian saioan, Bilboko egoitzan. Eta zu, Miramonen hasi zinen? Ez, ni azpimarran Bilbon hasi nintzen. Zu Bilbon, orduan hortixek, eta gero horti pasan nintzanik gazteara, eta... Eta rollo ona, beti? Bai, egizan? Bai, entre rubias, beti. Bai, total, bai. Bai, claro. Bai, markatu baina, bai. Seguro. Bueno, azteko, talune pizka bat, izotza apurtzeko, zelako kalko okerra, izotza apurtu, ikuste, test bat deko prestauta, zuentzat. Amaia? Orduan, zein da zuen liburu guztokoen edo, ze liburu gomendatuko zenukete? Hola, nin badozue, Drirra. Nio nabil irakurten, eske nio nabil lau liburu batea irakurten. Ordu, niri Edgar Allan Poe asko gustatzen zait, bizkate terror psikologiko aldea eta hori, baina on nabil Maria Gese, ilustradora asko gustatzen zait, eta, bueno, egin izan doz, agendak eta liburu ezberdinak, biografia ezberdinak idatzi izan dauz, eta azkena irakurri dutena berana asko gustatu zait, deitzen dela Malas Mujeres. Eta oso gomendagarri da, ez? Daukelako eba ilustrazio pilo bat, eta askotan jotzen dugu irakurketa dela zerbait, en plan de letra, ez? Eta batzutan be bai, sartzia koloria, ilustrazioak eta sartzia batzutan be, ez dela infantila, bale? Ez da infantila, non dago nire kamera, ez da infantila. Eta oso ondo sartzen da, bai, hoixe. Eta ez duk Andoni? Nik eleberriak eta ez ditut irakurtzen aspalditik. Asko irakurtzen dut kasetaritzaren inguruan, edo gaurkotasunaren inguruan, politikaren inguruan, eta adibidez, Saul Gordilloren subirania.cat katalanez irakurri dut orain dela gutxi, eta asko gustatu zait, ze asko sartzen da kasetaritzaren informazioaren eta Kataluniako prozesu independentistaren mamian, eta oso ondo eginda dago liburu oso ondo egituratuta gainera. Eta katalanez? Frikia naiz, politikako gauzak eta irakurtzen ditut. Bai, ni Katalunian 3. maila egin nuen, kastelltzak 3. maila Katalunian egin nuen, bebia daukat gainera, osake katalanez ondo hitz egiten dut, bai. Eta gustatzen zait horrelako gauzak irakurtzea. Ez naiz oso eleberriak eta ez ditut asko irakurtzea. Parla un poco. Por favor. Gainera pixkat oksidatuta daukatz. Ikusi dozue Twitterren, egindala birala, EITB baten sartu zala ez dakite zeberri emaie sana, ez dakit nongoa zan, baina euskeraz hitz egiten eta ez ekiela. Da, bai, oso hori. Ez dut bere izena gogoratzen, baina gizon honek hizkuntza asko hitz egiten ditu edo osagutzen ditu, eta bere garaian, orain dela urte batzuk, oso famatua bilakatu zen horrexegatik, hain zuzen ere, informazioa edo albisteak hizkuntza ezberdinetan emateagatik. Eta egia da, aurreko astean, Kiebetik zuzenean sartu zala gure albistegitan, gaztelerazkoa ondo egin zuen, eta gaur egunekoa, nabaritzen zaio euskara pixkat oksiatuta daukala, nik uste dut lagundu egin ziotela erredakziotik, zuzentzaileak baditugu, euskarako zuzentzaileak ditugu, lagundu egin ziotela pixkat testua moldatzen, eta euskaraz egin zuen eta bigarren. Zuri orain esaten badizuten TV3-etik benga zuzeneko bat, animatuko zinakete. Alde zarretik idazten bali bat. Animatuko zinakete, ez? Bai, noski, ni animatzen naiz beti. Aurrera. Diskoa? Diskoa? Bai, eta gero pentsaba bestia. Venga, nabil on momentu niru diskokin buklean. Eta gaina diskuk gustatzen zaizkit, Orduan, Florence and the Machineen Langs, barkatu. Bueno, inglesezuk igual ni baino beto jaingo duzu, ez pronunciazio eta hori dana. Gero, Luis Miguelen rollo klasiko nena, hombre, no, bai. Ikusio seria? Seguru, ez? Hasi nintzen ikusten eta estan bain utzi dut, bale? Ze honen gantxanaz beste programa batzuta, osea, ni beti naz bizka pin-pan. Eta gero beste diskoa Zetangana nazkana, asko gustatzen gaztu. Oso ona. Asko. El madrileño. Setitzen dut, baina eske zindete, ez dut ulertzen gainera, baina berdin dio hori beste baterako. Eta Rosaliaren asunto berdina. Gauza bergertatzen zait. A ber, ni oso frikia naiz eta oso raro. Toke jatzu, bueno, hau igual da gerorako, baina ja botako dut. Bai. Toke jatzuen nonoz elkarrizketatzea, nonor
Gorroto Justo, duguna, bai. sako. Baina ezin dugu esan sentitzen dute, baina. Vale. Bueno, Baina diska. eta olakoetan zer egiten duzu, Ez, ba... Ba, listo. Bai, ez? Zuk bai ukidezu, ez? Niri etzai gertatu. Ez zaizu gertatu. Gorroto. Bueno, gorroto hitza ez da hitz pizka bat polita, baina. haterra. Gorroto hitza ez, baina... Ja. Zeizin izertetu? Ke ba? Esatea. Maitasuna. Ez que nik ondo pasaten dut, esan, zer ez bagazta gustaten be, ondo pasaten dut. Bai, Ja, bai. como... Jo, baina bai gertatzen da batzutan, bueno, politikariekin ere oso horreza da gertatzea, ez da azken finean. Yeah. Egunero horrela gabiltzan ontzat lanean, nahiko normala da. Diskei dagokionez, asko gustatzen zait Jogurina Boroba, azkenengo diska asko gustatzen zait. Eske asko dauzkat, Years and Yearsen Oli Alexanderren azkena, de hecho niri gustatuko litzateke bera izatea bizitzan horrela, eta bera izateko operatzea gustatuko litzateke pilo bat. Eta gero hainbat dauzkat, biak esango ditut, era bat ezberdinak direlako hain zuzen ere. Alde batetik Isabel Pantoja asko gustatzen zait, eta Isabel Pantojaren azkena iruditzen zait arte, eta adibidez, niri Isabel Pantojari lakerzeta bat egitea egokituko balitzedake, probablemente gaizki pasatuko nuke, ze pertsona bezala iruditzen zait nahiko... Isabel Pantojan azkanaz zein da? Ja, zein da, Bai. hori gonaz pentsetan. Bai, bueno, bera gertzen da, dakit izena nola dan, baina, Kartzelatik atera Osea, eta oinio grabatu zuena. jarraitzen dau, diskoak ateratzen Juan eta Gabrielek ez edo dizena. idatzi ziola diska, hil baino lehen. Eta, bueno, Isabel Pantojaren alde batetik, eta beste alde batetik, jada existitzen ez den talde batena, artista bera bai existitzen da, baina Gose. Gosea, Ni arrasate, bueno, atxabaltarra naiz eta arrasatearra, erdi, euneko 50 arrasatekoa, euneko 50 atxabaltako, bestela sartu egiten dira. Eta, bueno, Ines arrasatekoa da, nire ikastolan irakasle bezala gonzal musikan, eta orduan hasi nintzen bere musika jarraitzen, eta Gosek egin zituen azkenengo bi diskak batez ere izan ziren oso ona, musika elektronikoa, trikitixarekin eta euskarrerekin zer gehiago eskatu dezakegu, ezta? Bikaina da Goseren lana. Pena bat, bazkenean amaitu egin zela etapa hori. Bai, eta kanta, ez duzu esan. Kanta bat, esan behar da. Bat. Esaten dozune, bueno, nire bizitzako kanta. Nire bizitzako kanta, por favor. Ai, ze ona dan hori. Ze ona dan hori. Ostras, ze zaila. Zaila da, oso zaila da. Ez duzu pentsa, bota. Esango nuke Monika Naranjore Amor y Lujo gehiago gustatzen zait. Piskat originalagoa izateagatik. Bai. Eta film bat aukeratu beharko bazten dute. Big Fish. Jo, niri berrik ikusi dudan Mai Isabel ikaragarri iruditzen zait. Tokia? Ondarru. Toki bat? Sus Maria, nola gaude? Pam, Disneyland pam, Paris. hori. Disneyland Paris. Ainoak hartu dau, pimpu. Disneyland Paris munduko lekurik zoriontsuena eta magikoena. Egon zara, oindala gitxi, ez? Bueno, Disney, Bueno, ni Disney asko noa, urtean birritan edo joaten gara Parisera, orain egon gara Floridan, Orlandon, Disney Worlden. Saria Disney fans. Baina lere esango nizueke, Parisko parke asko zere magikoagoa eta bereziagoa dela Disney World baino. Ze Disney World da handia, erraldoia, 5 parke dira. Eta azken finean izan zen Walt Disney izan zuen ametsaren evoluzioa, gero urrengo urtetan egin zutena. Baina Pariskoa da, benetan berezia, fina da, hain zainduta dago. Hain ondo tratatzen zaituzte, ez gaudela ohituta, azken finean, ezta? Eta hain ondo Ni joan nintzen azken galdian. Egia da, bai, markatu. Ez que nizeko lina zeldut Disneyland Parisa, Ni ez da. beti nahi izan dugun, amak ezaztan, hija, nagusi xago zazen ze hone ez tozu disfrutako. Claro, sí, Eta sí, arrazoia ez duzu zeukan, disfrutako. arrazoia zeukan. Ez Luis, nore ama, en plan de, beran lagunak de las jubiladas, Bai. Juan Juan Parisera. Qué fuerte. Se lleva mucho eso. Nire gurasuek ere, bueno, pasatu zuten bizitza guztia esaten, oso garestia zala eta gu pobrea ginala, orduan ezin ginela bertara joan. Eta nire lehenko aldiz joan nintzen Disneyland Parisera, 21 urterekin. Baina, bueno, hori da gusto kontua, ez da, gero frikismo kontua, baina ni oso frikia naiz, eta niri Disneyland Paris asko gustatzen zait. Eta gainera, sekulako aldea dago beste parke batzuekin, Europako beste parke batzuekin. Batez ere, nola tratatzen zaituzten. Zer ni PortAventuran oso gaizkiz tratatua sentitzen naiz. 3 orduko ilarak egiten. Baina Disneyen baita, ez da txegina. Osea, ilara handia daude. Ez daude. dauka zer ikusire parkatu, baina ez dauka zer. Bueno, ni joan nintzen azken galdian, ze joan nintzen txikia izan da, ez dakit, pues, 10 urtegaz edo, eta flipeuin negan. Hor flipeuin neban, buah. Buelteuin nintzen, hola, nama zazpigez edo, inebiela hor, bai, holako zer, eta esan eban, pero ze txikia da ondana.
Ni Bueno, pentsaren baina- eban gazteluak karen imiki Bana ez danditasuna, esperientzia. Disney balio duela Baina da da- esperientzia. Poia komisión. Baina da trampa, claro, porque egiten dausen etxeak, dauz tamaino baten, txikia zarenean ikusteko super handiek, baina gero, esateko, ui, pues Hori da bizkat imaginariumeko atean. Bai. Bai. hori da. Ba, parke osoa horrela, eta okina bat zozine batea. Bueno, hori, voltatuz. Plana. Plana. Asi. Plana, ez que plan mota asko daude, zehaztu galdera. Vale, venga, gehien gustoko duzuna. Gehien gustoko dudan plana, segun Ninas Volantazos Etxebarria, orduan. Ez, baina zeta gehien gustetan jatzune bizitzen. Gehien, Sin ondo más, jati, orokorrean. ondartzan egot, ondartza, ez? Bai, bueno, niri ondartza ez, baina. Nik ariaz de zapaltzen, desde el 2017 edo. Baina, niri Bueno, gustatzen mikrofono pilo bat, bat, ola benada bat, eta Madrilen plantatzea adibidez, Madrilen edo ezein lekutan. Eta behin baino goiagotan egin dut, lanetik atera, eta lehenengo galdi hartu, eta Madrilen planta, edo lehenengo autobusa. Eta eguna pasatzea Madrilen. Eta hasi, eta ez dakizu non bukatuko ez, baina Madrilen hainbeste aukera daude, ez da? Bai, Eta gehien gorroto apuntaten dozu. dezuena, Esan bat nuen Barcelona. Eskaini esperientzia txarrak eukitut azkeneko bi urtean Barcelona Bai. oporretara Zer joan nahi gerta zaizu? zenean. Hori, ze pasei Eske atzu? Barcelonan, eske, zaituzte a ber, ondo azteko, tratatu. ez, hori da. Ez dutzu ondo Hori da tratatu. ez da gakoa. Disneyland hori. Gaur bertan egon naiz lagun batekin hitz egiten, Bartzelonan egon direla aste santuak pasatzen, eta bera komentatzen zidan, ez dagoela iria hainbeste masifikatu dela, eta turistentzat hainbeste moldatu dutela, baina Ja. astu zaie Esentzia. konfort eta esentzia hori mantentzea, eta hori Ja. oso garrantzitsua da, eta hemen ere Euskal Herrian kontuan eduki behar dugu, ze hemen gero eta turista gehiago ditugu. Ja. Orduan, Bueno, hemen nire justo adibidez Bartzelona ta- hori gustatu- hori gertatu zait. Tabernetan bai pasetan da, ez dakitik gertzen duzuen. Adibidez, bazenean Andaluziara edo ara, izala super majuek, eta hemen, gitzienez niri herrien, ez tozti egon bidatu inoz. Zerritako zara ba? Ezetako. Zornotzan. Ez goa zornotza. Inoz, Zornotza. inoz. Osea, bueno, Ez zornotza oso guai, zornotza eta Bai, zornotzako zornotza objektibo oso jatorra, guai, eta oso jatorra, baina, osea, zenbat arrastin dugu zan kontsumi duten, jo que se, ez? Detailetxu eta. Holan oliba batzuk Bai, edo. oso otzagara, baina, bueno, nik ez nuk esango hemen Ez? desatxegina garenik. Ez, desatseginek ez. Bueno, taberna batzutan eskatzea eta ene. Baina hori lekuaren arabera. Esateatzik gexei, ni adiez Andaluzin eta txarto pasaten dut. Bai? Zenin nitakat, arazo bat, eta hori de, niri zozerrataden baldin bagozazu, kiston pena emoten dozta hortxe guzti. Osea, janen birdo bai ala bai. Eta Ja. aurreko baten egon, bi veganoaz. Eta Oh. Madriden, eta derrebente, eta esku tapa bat, hone, sardinanak. Bai. Pescaito frito hori. Pescaito frito? Es que no me mata, ulertzen zuen. Pescado frito en lata? No, eso fritanguilla hori Eta da, nik orokorren ondarrutarrok, arraine ondarrutik kanpo, ez Ja, da jaten hasi bai, porrazi, bai. ulertzen. Gertatzen ez da. zaizu hori. Eta ja bezigor eta zen, eske janen bir danak, jan guztik, zegoazen oso ederrak, eta azkarin hoxe problemi ez da, Andaluzin eta juten zein askotan, atan dutzu etapa batzuk increíblemente handixak, amaitzen duzule pascal dute, eta 5 kilo gehiago. Bai. Terrible, Eta increíblemente fritanga izaten dira. Bai. Baina, bueno. Vale, badeko bideo bat, kalera urten gara, eta galdetu indogu, modaren inguruan, zelan jasten dugun euskaldunok, eta, a ber, ze urtetan da nortik. Euskal giroa mugitzen den zonetan bai dagoela estetika berezi bat edo estetika zehatz bat. Mendiko erropa, hile horrazkera desberdinak, alde batetik errapatua edo koloretakoak. Un poco kamisetak, be, askara mantenía. Salomon, txandaleko erropa edo ezain jantzia. Igual mitiko mutiek belarretakoak izatea, edo trekinak eramatea eta igual nahiko ohitura edatua dago hemen. Jurrutuak esatez, bai. Pues obviamente bai. Mitiko pijo bat ez dagoela jantzita egongo. Ternua, Salomon... A ber, egia dago hain pixkat aldatzen nahi dela eta aidala irekitzen pixkat gehiago. Esaterako nik uste orain eramaten dela askoz gehiago animal printa. Da pixkat kuirrago orain, leheno baino. Andoni, bueno, oso, ez? Jantzita Moda dago. zale. Jantzita. Oso ondo jantzitako mutila da, ez da esan behar duzu. Justo moda Es que kontuetan, aurreko- es que- baina Ainhoa baita, ez? Edo ze? Bai. Ni Txupeti naz de- oso guapa zoaz, Ninas de eta- volantazos. Osa, ni... ontxe, bueno, Folklorea gustatzen zaizu. Ni baina, oza, ni segun dakaten Eta pantoja. bai, jastenaz skater, jastenaz super elegante de repente, motan la eskontza batean. Kanpaikadak emateko adibidez, ez da? Bai, hori, ez Ja, baina nire qué fuerte hori, ez? Kanpaikadak, osea,
Ez izan zen hori. Ba oso guai egon zan, tio, soineku a medida de txinik esena, iraia oiartzabalek. Eta hemen egindakoa gainera, oso Hemen neska egindakoa, finek gaina nik egindakoa. eskatu nean, nire naban iraiak egitea soinekoan. Ta gero, soineko hori etzean dakozu. Ez que hoxe nahi kontak, no me dejáis hablar hoxera pasaren dana. Nik esan eban, nino eta iraia oiartzabalek etxe. Orduan, zu jarten zahor, bizitxe supritibo mama, etxen dutzuela soineku, a medida neurrire goitxi bera, eta gero, bertan editxu behar da soineko. Nun dau? Balentziaga museoan edo. Iraia dauke bertan. Claro, bai dekitxe, ninezka handitxenaz, orduan batek erosten bardin badau, ajustatzen da, eta hori erraza da. Orduan deko mierda, ez? Baina eta zetakoan. Nire zanetan oparitu, erungo dut eroskira komprak egiteko eta hori da. Bueno, Ja, beste horrelako ekitaldi baterako edo eskatu jozu. Gehiagotan luzitzeko Urrengo urtean. Bai, oso kiston pena da. Ez baina gaina, hori izan dira urtengo kanpanadak, urtengo urtea izan tenari da ona. Bai, nik esan egin eban. Esan egin eban. Sorte honak harriko zenuela. Nik esan egin eban, direktu nesan egin, batu spoiler bat engot. Eta zeran, aurtengo urti izango da, de puta madreku. Esan egin eban. Esan egin eban. Claro, hor ja, bizkat jokatzen eban, en plan de gauzak gaizki baldin baduz, ba, bueno, akulpi botan euri eta barri batzuk botako. Eta ondo baruz, ba, brujina, jazta. Jazta. Baina, esan zizutenean, hori, kampanadak edo, kampanadak ez? Kampaikadak. Hori aurkezteko? Ze? Ba, Flipe egin zendun edo, ze? Ez? Ez da ze, Ani Gartiburu, ez? Ani Gartibururen mailan. Hori, bai. Ani Gartiburugaz konpeti duten, gau horretan. Zuzenean. Gaina, bixo gorriz jantitxe. Zuzenean zan? Bai, zuzenean zan, bai. Gaina, eskin hori izazten. Haino kanpaikera aurkezkotanik, noiz grabatzen dizu. Desde luego. Hombre, grabatu izan dira beti, Euskal Telebistan zenengo urtetan zuzenaren. Sekulako desplegarekin gainera. Eta hori petra neban grabatu. Langile gizajoak, ez? Langile gizajoak ez, hori da esperientzia bat baita, ez? Bai, esperientzia bat. Ni luzina izan, bai, izatxik ez, bai. Eta gero juerga? Bueno, que ba, maja, ze juerga, pandemian geundela, tia. Ja, a ber, baina ja, ez, ni urten nintzen. Keba. Ez hori tabernak ordu bat akarte. Baina holako kotilloi bat pribatua... Keba. Zintzan, gainera nik badakit, bueno, nire lankit asko joan zirelako, makillajekoak, jantzitegikoak, albistegitako aurkezleak, jera izurekin egon zan gainera. Hori da, jeriko bat zehon zan. Ordan, bueno, egon zan sustoa izan zan, Afrika baetak positibo eman zuela, bi egunetara, eta ana urrutia jarri berri izan zutela, eta promoa eta dana, ja, botata zegoela. Osa, hori bai izan zala... Launon ere, ez? Paseiakien. Bueno, ana koitadarekin, bai. Bueno, modaren inguran itzein bergenuen ez da. Bai, barkatu. Eskerrak hemen badagoela norbait. Bai. Ez que igual ez da izango moda asko gustatzen gakolako, Hori, kontatu. Noiztik, moda, Andoni Balentziaga. Andoni Balentziaga hori. Niri moda beti txikitatik gustatu zait, eta gaina gustatu zait, ez horrela arropa orokorrean gustatu zait, beti modu ezberdin batean janztea. Eta nigo goratzen naiz, gainera anekdota polita da kontatzeko, ez dakit inoiz kontatu dudan, baina udalekutara joan ginenean lehenengo mailan, hau da, 6 urterekin, Arizmendik Astobak udalekuetan joaten gara Garesera. Eta gaubela egiten da, orduan, eskatzen dizute mesedez mozorro bat edo arropa berezi batera bateko gaubela horretarako. Eta nik nire mari esan nion, eta testu ingurua ez daukat horrela oso fresko, baina badakit horrela izan zala, ezta? Nire mari eskatu nion, Jola Berrokal izan nahi nuela, gaubela. Eta nire ama... hori zenbat urterekin? Bere, 6 urterekin. Nire amak sartu zituen maletan, horrelako larru beltze, bueno, horrelako antzeko... Jola Berrokal. Horrelako antzeko... Oso momentu hortan telebistan modan zegoen, orduan horrelako larru beltze zegindako bota batzutako idunak, soineko hola pegatu bat, txikia, ez dakit non erosi zuen, nondik atera zuen, eta gero bi globo. Globoak ziren garrantzitsuenak, klaro. Nire ametsa zan globoak jartzea, eta izan nintzen gaubelako erregina. Jola Berrokal, tio, oza, La Pantoja de Puerto Rico eta hori bai, Kronikaz Marcianas ulertzen dute, baina Jola Berrokal sasoi horretan, oso ezaguna izango zan. Eta bideo ikusi ostean, zelan jazten dugu edo, ze estilo dekogu euskaldunok? Ba, nik uste dut bai, gero eta globalizaua dala dana, ez? Bat daude iguale perfil batzuk. Aiaten da momento bat, ja, nun Londresen zazen, edo Madriden zazen, Parisen zazen, edo nun zazen, mundu guzti oso antzea jazten da, ez? Ja, modi gero eta globalaua da. Hori da niretzat tristiena, ez da? Bai. Azken finean, zuk aldozu arropa
merkea erosi, edo arropa basikoa erosi, baina gero zure ukitua edo zure kombinazioa egin dezakezu, zure komplementoa jarri dezakezu, ezta, zure osagarria. Eta nik uste hori dela pixkat moda gustatzen zaigunentzat gakoa, ezta, ezberdin janzteko. Bueno, nik adibidez, orain gainera ahal dudalako ekonomikoki, ze beti ez dut aukera hori izan, baina orain posible daukat herriko dendetan erostea, ze beti da garestiagoa, hori horrela da. Baina saiatzen naiz Bilboko, nire auzoko edo inguruko dendetan erostea. Eta gainera, beraiek laguntzen didate askotan, luka ondo kombinatzen, zerbait ezberdina. Nire amorru handia ematen dit gainera, leku batera noanean, lanera edo ekitaldi batera noanean, edo gonbidatu bezala, norbait aurkitzea berdin jantzita edo oso antzera. Amorru ikaragarria ematen dit. Eta hori gertatu zitzaidan gainera, aurtengo Gasteizko telebista jaialdian, eta joan nintzen gainera, izan zen ja laugarren urtea. Zein zan zeure kopioi? Ez, gertatu zitzen orain dela bi urte, ni lau urtetan joan naiz festivala kubritzera, alfombrara. Eta egia da, nik kasetari bezala noala lanera, ni ez naiz protagonista, baina nire gustatzen zait leku horretan ondo egotea, eta gainera bat, estatu guztiko kasetariak datoz, eta jendearekin egoten zara berretan, eta esan nuen, aurten ez didate kopiatuko, eta jarri nuen traje hori bat. Gainera, esaria eman ziguten, albistegiko langile orduan gertzen, eta traje horiak izan zuen sekulako arrakasta orduan. Egia da, nire lanean, adibidez ezin dudala, edozein gauza jantzi, edozein momentutan, edo egunero, Zuko aukeratzen duzu? Bai, arropeta. Bai, oza, platotik ateratzen zarenean, hor ja, beste guztia gelditzen da. Platoa makarrik aukeratzen dizuete. Ez da zu askotan pentsetan, hau jarri neban, oindala bi aste. Bai, pilo bat. Hori gertatzen pilo bat, eta hori da, lo peor, ze gainera, kontzientzia ekologikoare badaukat, orduan saiatzen naiz arropa birziklatzen, edo ematen, orain adibidez Ukrainara, bestela ere kooperara asko eramaten dut, edo Caritasera edo arropa asko eramaten dut, lagunei ere ematen diet, karo, nik badakit ezin dala alkandora bat erosi bi alditan jartzeko, baina, bai, nik arazo hori badaukat. Ez dakit arazo badan edo ez, baina nik arazo hori badaukat modarekin eta arroparekin. Eta oso gara, horregatik nire gustatzen zait, azken finean nik irekitu dalako pixkat debatea, eta lankiden artean edo lagunen artean ere hasi gara edo hasi dira pixkat, pentsatzen beste modu batean, modu alaiago batean edo ausartago batean jantzi gaitezkela, eta ez dala ezer gertatzen. Sosoago gara, amen. Jazterako moduan. Hemen bai, ni askeago sentitzen naiz horlako txarola rosadun botin batzukin Madrilen Bilbon baino, eta hori horrela da. Edo nik dauzkat olako botin beltz batzutako edunak Valentinorenak ikaragarri politak, baina nik Bilbon jartzen ditudan bakoitzean, edo Arrasaten, edo edozein lekutan, jendea gelditzen da horrela. Eta hori Bartzelona, Madrilen, Londresen edo Parisen, ez zaizu gertatzen. Eta hori horrela da. Eta horregatik pedagogia egin behar da. Gero, egia da gertatzen ari dela belaunaldiekin, gauza garrantzitsu bat nire koinatua zuzendaria da, Zornotzako ikastetxe batean. Eta, gero. Eta berak esan zidan, badaudela, nerabeak, takoiekin doazenak klasera. Mutilak takoiekin. Eta hori normalizatzen hasi dela, eta gainera normaltasunez ikusten dituztela beraien klasekitek. Hori niretzat da sekulako lorpena, eta modaren askapena funtsezkoa da, eta nik horrekin egiten dut askotan hausnarketa, eta horrekin zabaltzen dut askotan debatea, ezta? Moda ez dela bakarrik gustatzen zaizula moda edo, ez, moda askatu ere egin behar dela. Askatu, lotura hau ingo dut, zuen hasierekin. Gogoratzen dozu zelan hasi zineten? Oso gazteak gara, Bai. Ez. Ez gara Narrosa Quintanaren belaunaldikoak. Oso gazteak zarete. Baina, Ainoarena... Ez dakit nire hasiera benetako ekiko duzuen. Ez, porque eski oso zaila izen da. Eta goenkalekoa ere, aurkitzea, non zaude? Ni leko askotan egonaz, Pero zibilina, zor. Goenkale ikusten zu, topatuten, eta... Bueno, lehenengo Andonigaz, hasiko gara. Zagoa dela. A ver. Baina, zein da nire hasiera? Andonikado. Hola, Mari! 15 kilo gutxiago. Cariño, eta hortzetako aparatoa. Abubu. Eta ina hau nolatua. Eskone pila sonateza inote. Bai, ina hau da reina hori Bartzelonan dago. Gabonetan, urkulluri zero parituko lioken, galetuko diogu. Hori guztia gaur, Andoni eta biok. Nik hau gehiago zango dizizuen. Hau egin baino lehen, niko jena telebistan, kasetari lanetan hasi nintzen 14 urterekin. Hori da, hoxen izun. 14 urterekin karnabaletako erreportajeak egiten. Eta horretxetik zure benetako hasiera, gorrek? Horrek dira benetakoak, oiena telebiztara ditu Oso zaiak die, ze YouTubeen eta topetako. YouTubeen hasi eliminatzen. Hasi zinen goienan,
festa saioan, ez? Edo- Bai, bueno, ez Hori dakit badakazu. Es que, No me lo puedo creer. A ver. ez dekot. Ez daukazu ez da? Ez, baina badaukagu... Baina badaukagu festa giron beste bideo oso Ja, bat. hori. Animatzaile No bezala. me lo puedo creer. Sanferminetan da hori. Ai, ene. Hola! Ai, berriro ere joan inda volumena. Ene. A ver. Nondik atera dezu? Ai, ama! Ah, pues Está internet. posible, demanda judicial. Hori nun da? Sanferminetan? Zuzera nametxu zen duen hor. Es que Ez ni pasaukan lanean disko nengoen, festa bat. Lanen bai, zen bai. den? Ei! Fíjate. Bueno, eta gehiago... Gehiago Hola, daude? no pene hotelako disko festa batean, jon. Titi, a ver. No, ya, es que hainbeste Bai, bai. igotet katxea, ya. ezin dut. Hainbeste... Me encanta, Andoni. Eta nola bukatu zen horrela? Bueno, Osea, horrela. Oso galdera ona. Eta oso ondo formulatutako Hori, galdera izan da. Ez, oiena Andonik- telebistako etapa eta Andoni mugitzen nau. Mugitzen nau, mugitzen hashtag nau. Andoni mugitzen Oso nau. gaizki esan da, Andoni mugitu egiten nau, izan barko litzateke, ez da? Baina, bueno, berdin da. Bueno, lasai. Andoni mugitzen nau hori tirapuren ideia izan da. Jon Tirapu gainera, bueno, Bai. telebistako teknikari ezaguna da. Bueno, berak deitu ninduen, ikastola batetako jaialdia egiteko, horrelako aurkezpen lan bat, eta gero animazio pixka jartzeko. Hainbeste gustatu zitzaion jendeari, hasitzala horrelako sumarga, Zera Obretxu un eta marabil. alboko herrietako boloak egiten, eta arrakasta handia izan genuen, Bai. 4 urtez egon ginen, etengabe, astebururo, bai. diskofestak egiten, eta horrik hasi nuen, batez ere improvisatzen, publikoaren, askotan jendeak esaten dit, nola dukazu lotza gutxi, beste gaitasun, askotan improvisatzeko, edo marroi batetik Ja. ateratzeko, izan zen horri esker, Ta zeiten zendun, dantza guztietan koreografia edo... Bai, etxean Eta entzaiatzen. asmatzen zen dituen koreografiak Bai, etxetik askotan, eta. A ver, askotan. nik entzun dut, horre, dime qué es lo que puedo hacer, como te puedo Baina horrek ez dakit, horrek igual ez zeukan koreografia izango zen improvisatuko. Horre baukan, beteken jaku, tiki-tiki. Bai. TikTok, baina hori ja, TikTok belaunaldianik ja ez dut No, harrapatu. baina betek Eurovisionen nahi mana, hoxe zen. Ah, bai. Dime qué es lo que puedo hacer, como te puedo... Gainera olako mikro bategaz, Bai. Qué guai. Horrelako batekin ez nik egiten duten irrien lagunen koreografiak, horrelako koreografia erresak Ja. kopiatu egiten Zeona. dituen, gero mitikoak Saturday Night, La Macarena, el Limbo eta horrelakoak erresak ziren kopiatzeko. Orduan horrekin segituan betetzen dituzu bi ordu. Bueno, bete Eta behar zeon- dira. Bueno, bete behar dira, baina bai egiten. Osea... Bai, Eta eta hori... zion zinen, nuda bat edo. Ez, Ke ba, ke 3 ba. urte, ez, Ah, jarraian. hiru lau urte. Bai. Ta Hori utzi udara nuen bakarrik. Euskal Telebistako lehenengo kontratu luzearekin, azken finean, asteburuz hasi nintzelako lanen, Ja. eta ezin dituerako Asteburuz hasi paginatu. Bai, bueno, hasi nintzen Albistegietan. azpimarran, gero esan nintzen bekadun arratsaldeko txandan, eta ja praktiketako kontratua hasi nuenean, 2017an edo 2018an, orduan ja hasi nintzen asteburuko txandan. Eta orduan, ja. Albistegietan? Albistegietan beti. Eta bai. naizen untzuk albistegietan. Bai, nik oso argi izan dut. Bai, naizen nuen. Momentuz, Bai. kasetaritza egin nahi nuela, informazioa egin nahi nuela, ez entretenimendua. Da baina- kasu asko, begira, bai, odei ez naholak eta bai zeu zazela, oso muiduk, oso salzeruk zazeta hori Bai, dena, baina gero bai. da kasue irizpide informatibo totala, Bai, be, hori bai, gero ez? oso Hombre, serioa. kazetari zena Bai, hori da, daukanak hori da. hori dauka, ez? Eta azken Hori da. finean, eske albistegitatik kanpo zure irudia eta sinesgarritasuna mantentzeko profesionalki oso zaila da lan egitea, Claro. ze karo, programa Ja. askotan, batzutan, igual zure profil hori difuminatu egin daiteke, eta Hori nik da. beldur hori badaukat, eta Ah, horregatik askotan kanpotik deitu didatenean beti esan dut, ez da? Bueno, oso gustora nago Bai. lekuan, baina bai. Osea, ditu Eta- dizute kanpotik eta esan duzu. Bueno, bai, horrelako gauzatxo batzuk egiteko, edo bai, programa berriak ateratzen direnean, hemen edo kanpoan, edo bai, horrelako deiak normala da egotea, gainera, ze gainera jende gaztea behar da. Orduan, bueno, Non ez zenuten inoiz lanik eingo? ufa. Biek, biok. Informatibutan, ez, sekur ez dut esaten sekulineoanen lango inun Edo biharra. rollo, edo kate baten, edo programa bat, programa konkretu baten. Ez, Ba, nuke nik esango. Telecincoan adibidez ez. Ez? Ez, gainera oso zarrenago Telecincorekin azken aldian saietzen naiz, ikusten, kompetentzia ikusten, eta saio guztiak ikusten, beste telebista guztietakoak. Baina oso urduri jartzen naiz eskeda, kasetaritzaren printzipioen aurkako dana egiten dute. Ja.
eta gainera esaten dut, eta sare sozialetan Ez ez, informatiboai begire edo entretenimenduai begire? Gauza guztiere begira. Ze, karo, Sonsoles Honegaren programa adibidez hasten dira, edozein, adibidez, hilketa matxista baten inguruan hitz egiten, eta erakusten dizute odola, ematen dizute bere izena, nire horrelako gauzak iruditzen zizkit oso fuerteak. Eta gainera, sorionez, hemen Euskal Herrian horrelako gauzak oso neurtuta daude, eta ez dira doakoak, baina hemendik kanpo bai, horregatik oso argi daukat nik horrelako gauzak egin baino lehen, ez dakit denda bat montatuko dudala, o beste gauzaren bat egingo dudala. Bueno, hemendik 2 urtera, Andoni Kalbo, Adela bezala salmamen, ez da? jarriko hori, eta bideo hau jarriko txue, azpitituloekin, salmamen. Eta zuk Ainoa, beti eukidezu argi entretenimendua hain izenula? Bai. Informatiboa baino? Beti. Nik informatibuk sekulestun nahi izan. Ez, informatibuk ez, nik oso argi neukan nahi nahen lain antzerkixe eta nahi nahen lain irratixe. Eta irratixe nahi nahen entretenimentu. Eta zurekin bat orkesten. Bai, entretenimentu da, baina bardin, berdun, bai. Baina oso desberdina, ez da... Ke ba? Ez? Ke ba? Nitzako ez, osea, ni oso zentuten ez dut ikusten ezberdin modu, nik uste dut entretenimentua modun, irradixuk emostan eixan da improvisatzeko gaitxasun hori ez, Andoni aipatzen da bena, gero antzerki xan bai gaztetazik nabil, eta orduan ni orokorren guztien gazta improvisatzea, ez kostetxen gaztak idoi jarraitu nek egidoi bat, noski baietz. Baina bai, guztien gazta momentun beteten doztana, eta bai dekixe kanbixu asko matxe dutela. Ez daik gai izango nitxake Andoni moduen adibidez, ez dakizen maturte informatibotan egoteko, naiz eta informatibotan azkanin da kasu ikaspen barrixak egunero, hau, besti, ez, egoera ezberdin egokitzen duzu ez. Baina, bueno, ninaz bebai, biskate birdote hori, bisipoz hori, ez, honeako eta txarreako bebai, honeako eta txarrako zaren doz, egon zenke pilo bat lanaz, eta egon zenke lanik gabe, ez, baina, bueno, bai birdote hori bebai. Neu ezaketelako geldik egoten leku baten, orduan, bai. Karo, eta zuk ikasi zen duen kasetaritza, ikasi zen nituen ere arte ederrak, ez? Arte dramatiko, bai. Hori arte dramatiko. Ez da la berdina. Arte bin. Arte bin, hori bai. Zan egon nintzen betzetan. Ba, karo, hasierak egon gara bilatzen, antzerki. Mierda, eta paizu hori bebek. Hombre. Gufin zen izaten da hori? Hori da, ditak lagun bat, Gorka López Musu bat, 2013. Bai, hori izan, Gorka... Zenbat urte ukingo zen dituen? Hor, hogei. Emeretzi, bai, hori da, hor emeretzi. Hori izan, bueno, hor gaina eneko behagertzen da. Hori, egon ginen favorik etxen gure lagunak ebizena ikusentzun ikasten. Ezken birdau, ez da izer, eta bai. Eta gero, Going Kalen, Blue Love, La Aldeana Prodigiosa... Bueno, hori txantzan artefiko grado maierako lana, esan dana obra, gure direktorik, Elvis ditzete. Bueno, da igual. Eta, bai, hori txantzan, grado maierako lana, grado maierako antzerkia. Hori gero mikroteatro eta holakoak. Bai, mikroteatroak ezberdinak, bai. Romeo eta Julieta, Ramon Bareagaz, hori ja igualdez, beste... Bai, hori zantzan, sortu zanin, Pabion zein, konpainisa gazte konpainia sortu zanin, hori zantzan lehonko gazte konpainian parte izan ginen, eta lehonko antzez dana, bai, Romeo eta Julieta izan zan, bai. Eta hor dia, ez, beste rollo bat. Enkanta zebur, rekortiekin, oza, mesez, paperak ikusi genkamen, txak, rekortiekin, ze polita. Ez da presupuestorik. Eta, bueno, hortik egin zen dun salto, irratire. Ez batera ine bazen. Bai. Ba, karo, eske hori, antzerkiana oso zaila danez aurkitzea, pues goazen gazteara. A ber. A ber. Guk arratzaldeak kaja baten. Paseira. Eta oraindik egin duguna da, preziento... Zan zuen lehenko programa gaztean. Ez, neure bigarrena izan zan gaztean. Gauza bakarra da, gain gainean dagoen hori. Zut, Josengarik kasurik ere, nik esango dizut barruan zer dagoen. Musika hona, zelabatzen mundiala. Wow. Zer zelako baten. Gaztea boxensa. Kaja batean denetarik abitzen da. Humore puntu bat sartuko dugu, lehiaketak, kotilleo, gure betiko rollo hori, ez da? Musika oso ona, importantiena. Eta horrelako kajetan betik interesgarri azpian egoten da. Dugu? Eta Ainhoa ere bai. Aderratzen du ba. Eskaintza asko baztertu ditut Gaztea box hau aurrera emateko, zuei konpainia egiteko desiatzen beti bezala. Batez ere kabitu da dituzela entzulekin izan. Edo eta ez baldin badariak kabitzen, asko direlako izan da dira. Gaztea box.
Ze ona? Ai, mamarratxa. Ze ona, promoa, Ai, ama, ze polita. Ze ona. Bai, hori Promo zentzan, egon itzan, Romeo eta Julieta aipatu zuena, Bai, horregaz eta gero gaztea box etxen eban, tegeria nahiekin. bai. Eta... Han hasi ziren. Bai, eta gaztea boxa eta gero jatorri zan, gaztea box ni, akau bakean, izenak inaztetxenez. Akau bakea eta gero, Bai. ja, Josina arratzaldea pasatu zan, eta horre hon ginen Ibon, Josina eta Irurok, eta ja gaztea boxaz, hori da, bai. Osea, que topera, ez? Ta gero hasi zinenean gaztean, ta hori zelan izen zen. Osea, esperientzia moduen, ta... Ba, oso ondo, super guai, porque hor benetan bai eguanela, ez, improvisaketi, totala, askotan kasetaritzi ikasten zein izan da bena, improvisaketarik onena prestatutakoa da. Bai, ze mitiko. Ez. Hori oso mitikoa da, Bai, hori, esan behar. bai, neure kasunez. Eta hor, bai, benetan zanela, improvisaketa, zen más o menos, prestatu zinken eskaleta bat, hau besti, baina Euskadi Irratian entretenimentu egitetin etorren, eta totalmente diferenti izan, hor, gidoirik gabe, benetan gidoirik gabe izan da benin Josinak, bai, benetan zan horrela, ez, bizka albistik eta preparatu, bizka konteniu zer esango zen duen, zer ez, baina gero bai oso sobre la marcha juten zan dana, orduan, bai, improvisaketa izan totala eta maravilloso. Ta gero, hori, bilizara be, ahi abajo, bai, bizkatanetik. Kartzela, bueno, egunak egin du hori ja azkenen aldien. El konkizen, hori, hor sartu zinen ere, el konkizen, klaro. Ta hori ze, Zezan hor ingo zinen, de repente famatu, Edo zer, hori garri zendun? Ba, ez pentsa. Hasieratik izan bezaguna ino. Baina ezin lehenagotik ez gaztean ibilitako. Ez dakit, nik uste dut Euskal Herrian eta hau behin entzunetzan eneko sagardoiei esaten eta errezo guzti motetzat, Euskal Herrian ez dago famosorik. Ez? Naute esan ez. Baina badao jende ezaguna. Osea, zuek bazeat ez daunako baina ezaguna izatea Euskal Herrian oso erraxa da. Bai, hori da anekdotena esan, zezuk eukizenke, zure herrixan baten bat oso ezaguna da, eta ez daki zertan ibitzen da, eta inguruko herrixetan bezaguna da, ez? Orduan, ezagun izate hori badago, baina pribatutasun puntu hori be badaukazu, ez? Orduan, famosoko motalde jendeak jutea zurekin argazkik atartzea, igual gehienak kirolariekin, ez? Bai, hori zari, futbolariekin edo pilot, bai. Badeko zue olako anekdotarik ospearekin lotuta, edo... Jesus Maria. Bueno, ospearekin... Berrirako lan arrozakin dana ez garela, ba. Baina, bueno, ez dakit, igual sorry, ez? Jendeak ez dutzu esaten, zuzara teleberrikoa. Bai, hori bai. Ai, zuzara irratikoa, tal. Hori gertatzen, baina bakarrik eroskin, Hori konprobatuta daukat. Nire hori eroskin, eta askotan gertatzen zen. Eroskin dago zure publikoa, baina gainera ez, baina, eroskinzuk aurkitzen duzun jendea da normalean ikusten duzun jendea. Eroskin normalean, orduan, ezagutzen zaituzte biztaz, eta egunen baten ikusten zaituzte pantailan, orduan jaurrenkoan esaten dizute. Aizu, tu eres, no? Porque, claro, es que gainera imaginatzen duzu emakumea etxean ezaten gizonari. Hau aurrekoan eroskin ikusten duen mutila da. Edo, olertzen, horrelako aguzak gertatzen dira. Eta nire eroskin gertatzen zaizkit, eroskiko mutilan ez. Hori gertatzen zait, eta ilusioa ematen duz, gainera jendea normalen oso txegina izaten da, eta esaten duzu. Ai, ze ondo iten dezu, nik horrek igual gexe bat irratixaz dutut, ez? Irratixaz entzuen duzunin, entzule modun gertaten gatzu, eta kasule zintasun pertsona hori ezagutu egiten duzula, ze pertsona horrek konpainia egiten dutzu beti, ez? Eta bai, klaro, ni pasan gaztan, nik radixun kontanean nire gauza, baina, klaro, nik fantasia puntu beti zartzetzat. Hau da, kontando gauza, benetan izango hasi modun, baina nire pertsonak irratirako zentuten eukan pertsonai horren barrun, esan... Eta zein zan pertsonai hori? Neu nitzan, zan alterrego baten modun, ez? Naute zan oso marra finen, nun, bai izan neu, baina... Obviamente ezin itxan neu izan, porque kontaten hau astokeri bakoitzeko, totalmentin, ez? Eta, claro, jenti zer iso hartu, eta de repente igual kalin eta Andre bat, haigan berra! Zer ba? Claro, ze ontzu ez daki non bizi zera, eta, kok ez daki non bizi nahi zela? Horre, izatzen, eukinan temporada bat izan, alabezekoan nintzela, orduan, jenti nebiz... Bai, baina hori, me suena orain esaten dezula. Bai, bueno, jo que se, ez ba, Porque sí, no, venga. Porque sí, puede ser alabez, da mundu guztiak, gazteizen bizi izatak, como gazteizen bizina zela zer esaten, ez? Baina jenti beran konklusioa gaten da, orduan ja, ez, bizkatorre gauza horrez relazionatzi. Eta gero bestalde lan jenti ezaguti eta holan, nik gertada izan gazta nahi izan lehike, jenti konfunditu neu, ez relazionati neu, igual, antzestan bat ikuste etorri, eta ez relazionat irratiko Ainoa, telebistako Ainoarekin eta antzerkiko Ainoarekin den plan de ai, bai, txure da kasu neska honera, da ni nahazen da, ez, bizkat hori, baina, bai. Ta, nonos ligau dozue horregatik?
Ez tezu erabili, zuen... Oh, no. Bueno, Baina ez dut uste hori hemen baina sartu... funtzionatzen duenik, Edo... Funtzionaleke, baina horretiz ojos de rata esaten dana. Egixe da, ojos de rata, hau, soy una prengo da jarraitzen bat zuen YouTube, eta esti musu handi bat guapa, matxe, maravillosa da. Seguro ikusten dauela. Bai, esti izan segure kolaboratzea gaztean, eta maravillosa da, bai. Bai, ezagutzeko aukera izan dut eta Bai, maravillosa. increíble, de tipa maravillosi, eta gero, bueno, dana, hauxe, bai, ojos de rata, betiko jentie agertzen zarelako ez dakin non derrepente pentsan dabela daukie zeure irudi hori idealizatuta modun eta Baina saiatu izan dire? Bai, saiatu, bai. Porque, karo, oso erreza da, zugaz berbaitean astea, esan da. Ai, Ainoa, tal. Gauza da, eta andoni, uste ni bezala pentsatuko dela, nondik hasten dire hitz egiten. Zeian mensaje psikopata jasotzen duzu zen. Instagramen. Karo, hori kontau. Eukiko duzu. Bueno, landu hori gehiago. Ni pillo baina psikopatak, baina esan... Emakume izatagatik zoritxarrez, baina horrela da, nire lankidei ere gertatzen zaie, mezu oso desatxe ginape bai, eta danetik jasoten da, ez? Eta nik esan, no? Osa, genti ez dakit ondo dagoen burutik, ez? Eta benetan, gerta izan zaite, igual, mezua jasotzen, eta ez dakize kotxearekin pasatu zara, ez dakize ordutan oriotik, eta ni, zer zaude esaten, ez? Baina, bizkat, batzutan sentuten dozu kontrol puntu bat badagola zuan, ez? Baina, esan, hau niri gertatzen gaztan bezala, nire lagunei bai, nire dagal lagun bat bilbotarra, hau bestita, jasoten dauz, bai, igual, gentik, Instagramen gaur egun lupitan sartzen zara, eta juten zara kotiatzen hau besti, topatzen dozu baten bat, segirre moten dutzazu. Eta ez gara konstiente, egunerokotasunean igotzen baldin badugu, bertan momentun egiten ari garen guzti, bai, gabritzala gu kontrolatzeko... Bai, gure geolokalizazioa erakusten azken finean, bai. Ni hori saiatzen ez gainera egiten, normalean ateratzen da argazkia, geroxeago igotzen bada ez bada. Bidaiatzen duten eta bai, marraketxera junitzen. Nik sortea daukat, etxea handia daukagu eta erdibituta daukagu eta nire koineta aurrean bizi da orduan egia da, oporretara noanean jartzen dudala beldurri gabe, badakidalako nire etxeaneko vigilatuta dagoela, baina bezala askotan pentsatu dut, azken finean, bueno, nik ez dauzkat milaka jarretzaile, baina gutxi batzuk bat dauzkat eta, saiatzen ez hori kontuan eukitzen gainera nire kontua publikoa da, irekita dago eta badakit jendea horretan ibiltzen dela, ez da? Osa, badagor... Joder, baina, izan zana, bai, jentik kirola itxakuten danin, eta jartzen danin, rekorridu ez dakiz ze ordu, eta jartzen duzu, zure etxetik zorrutan ateatzen zaren. Karo, zure etxea, no desan, eta, ostras, ez bakarrik gutzako, baizik eta... Baina, zuek pertsona publikoak izan da gehiago, ez? Bai, izan daiteke ze gainera, jendeak gehiago kontrolatzen du. De todo ikusten da, bai. Nire horrelakoak entzun ditut nire lankide batzuei, gehienak, guztiak emakumeak, eta horrelakoak gertatzen dira, gertatzen dira horrelakoak. Bueno, tukido belo, eta horregaz antzerkiagaz jarraituko gu. Zekero hori, ibili izan zara, Arriagako produzio askotan, horrek suposatzen dauan guztiagaz. Guztiagaz. Jo, ez, da... Ulertu dut angustia. Baita. Porque vaya dramazos, Bai, porque gainea, oin zauz erresuman hori, eta erresumakindon edo, ze dia? Erresumakindon, reino, gaina hori, atea zanin. Izan zan, claro, las señoras de la regata, sustatako txauak, se pensaban, ¿esto qué es? En inglés, en castellano, en euskera, zizkuntzatan da, ez? Eta, claro, titulua da, erresuma, Kingdom Reino, ez? Baina badago euskerazko bertzioa eta gaztelerazko bertzioa. Bai da gisa, ingelesa tartekatzen dara, tartekatu. Oso gutxi. Kuku bat egiten da, kuku bat. Zesanten zu, inglesez? Nik ezer. Ez, dago pertsona, dago monologo txiki bat, Jose Maria Pouk egiten da bena ingelesez, euskerazko bertzioan eta gaztelerazkoan. Orduan Jose Mariak dauke bai euskarazko bertzioen ingelesezko zatitxu bat, claro, Jose Maria, hasiera baten saiatu zania euskaraz alko baina, ez, bera aktore marabillosoa da, katalana, bera katalan esengo dutzu nahi da bena, baina... Ja, bai, beste zertzea. Ingelesez, claro, berak eginda zeukan ingelesez lan, eta hori guzti, eta orduan, ingelesez monologotxo bat auke, eta gero beste pertsonai bat badago, ingelesez hitz egiten da bena, hor sobretituluak daude, eta besteran beste guzti osotasunez da edo gazteleraz, edo euskeraz. Eske hori, esan gura notzun, hemen, antzerki bat egiten dozuenean, ikasten dozue euskaraz eta gazteleraz. Zelan. Zelan lortzen dozue. Nitza hori oso tristea da, Trun,
Trun, Oso. gaur, ze gainea funtzioak izaten dira. Jarraian, Normalean eguneko kerrenak euskaraz, ez? Asteazken ostegun euskaraz, eta ostiral zapatu domeka, erderaz. Bai, Ta hori dana da. jarraien, ez? Zelan Claro. aldatuten dozu hori? Bai, bueno, nik Ze testu luzeak azkan dira. behin testua barrenatuta dakasunin, bueno, klake itxire, nik badakat historietan lagun batzuek gertatutako, jun ez dakit nora antzestera, eta hasi antzesten, eta errente publikoa hola. Hostia, euskaraz gabiltza. Ai! Entre patas, tekataka, utze barrio eta gazteleraz. Hori gaina, Iruñan, edo ezakit non izan zela hori lagun batzuek gertatutakoa, eta bueno, ez, baina orokorrin ja barrenatuta dago nintestu ez gertatzen. Zer gertatzen da, nitzako, hemen, ez? Ostras, arazo bata eta konpleju bata nitzako antzezdan bat, edozein antzezdan delarik, edozein hizkuntzatan sortu den modun edo dana dela, berez ez da arazo bat hizkuntza. Naute esan, zuri jartzen badotzue testutxo bat sobretituluk ero dana dela, niri partin jozta antzezdan bat. Zari Alemaniara. Bai, hori da, eta euskaraz Alemanin atzeztu dugu, Bartzelonan be bai, Eta gero Madrilen be hemen bai. etxean euskaraz eta gaztelera. Bai, hori da, hemen euskaraz eta gazteleraz, baina hori Euskal Herrian gertatzen den gauza bat, ez? Bizkat, ohituta gaude pure eginda, bai, dana pure inge jasoten, ez? Nita hau politxe dana da, antzez da hau, sortu da horrela, euskaraz, edo gazteleraz, nik errespetatzen dute hizkuntza guztik, ez? Baina sortu biharra eukitxi hori hizkuntza bixetan, ze jentik dauke bebaita ulertzekoa da, konplejo bat ez dut ondo ulertuko euskeraz, agian ez dut disfrutatuko, jentia urduri jartzen da bebai, ez? Eta urduritasun horik saiatu behar gara kentzen, ze, bueno, zorionez, gero ez da testu politxabak eta ederra bakitzen diz euskeraz bebai, euskera amaili be igotzen du, gero eta alfabetizazio gehiago dago euskeraz bebai, eta hori politxe da bebai, ez? Eta ia gitxike aurrea jun, eta lortzen dauen ja danok be euskeraz disfrutatik kontenidu komplejo barik, eta hoxe. Bai, gainera, hor arrisko handi badago. Euskaraz sortutako testu bat erderatzen duzunean, erdera pasatzen duzunean, guri ere gertatzen zaigu. Euskarazko deklarazio on bat daukazunean, teleberrin, euskaraz sartzen duzu, euskaraz da, euskaraz dauka indarra, ez da? Hori da. Pena da, askotan ibiltzea, itzultzen, ze badaude gauzak ez daukatela zentzurik, itzuliz gero, ez daukatela indarrik, ez da? Bai, ados, guztiz ados. Zuri pasa izan zaizu lehenengo gaur egunerako euskaraz sartu, eta gero teleberrirako gazteleraz, tan hastea edo? Ez, nire gertatu izan da inoiz, kontatu didate gertatu dala. Kontatu didate gertatu dala. Kontatu didate dana. Ez, nire gertatu, ez Nova Yorken. Oso erresa da gure kasuan txipa aldatzea, ze oso testu laburrak dira normalean, eta informazioa oso objektiboa oso zehatza izaten da, datuak izaten dira, dorrelako hori, zuk ikasten dozu buruz, edo? Bai, bueno, buruz hasieran. Hori, mundu guztiak galdetzen duen gauza bat izaten da. Irakurri egiten dezu, pronterra, lankide batzuek erabiltzen dute, beraiek erosita gainera enpresak ez dizu pronterra jartzen. Nik erosiko nuke, 40 segundurako nola erabili barko dozu pronterra. Pues nik erosiko nuke, Guten zezakin, da dakazu piloa datu. Ez adibidez, 5. pisoko katu bat gelditu da entzerratuta ez dakit norta, eta ez dakit euroko izuna. A ber, funtzionalena eta errexena, eta gainera emaitza onena ematen duena, da eskema bat egitea, eskema on bat egitea. COVID, datuak. Zuzeneko hori egin dugu txurroak bezala egunero. Horregatik nik konfundiko nintzen. Da zenbakiak memorizatzea, eta hori erreixa da. Ikusi oso, seguro ikusi oso. Azkenengo egunean, 585 kasu berri atzeman dira. Aurreko egunean baino, ez dakit zenbat gehiago. Honek esan nahi du, inzidentzia metatua dala, euneko, ez dakit zenbat, badakit zenbat. Zaintza berezien unitatetan, Euskal Ospitaletan, une honetan, ez dakit zenbat, daude. Bizkaian pun, Gipuzkoan pan, Araban eta datuak, eta baina da buruz daukazun eskema bat. Claro, baina ja da formula itxia. 10 minututan burua, zure buruan dago eskema. Oso erresa da, gure lana da. Bai. Eta orduan, batzuek erabiltzen dute telepronterra, baina niretzai bat ere gustatzen, eta ni hasieran testuak idazten nituen eta buruz ikasten nituen hitzez hitz, baina hori akatsa handi bat da, niretzat, ze galtzen baldin bazara, galduta zaude. Bestalde, testua edo eskema barneratzen baldin baukazu eta ondo ulertzen baldin baduzu kontatu behar duzun hori naiz eta gero alderantziz hasi, aurkezleak pasoa ezberdin eman dizulako edo danadalakoa kontatzen dezu eta listo. Eta zerbait gelditzen bazezu egunen baten esan gabe ez da zer gertatzen, ze normalean mundua ez da aldatzen. Eta jendearen bizitzak berdin jarraitzen dute. Eta ez jatzu inoz pasa, seguru ikusi dozula,
Madrileko reportera hori laun ondagoena erratzen dana. Ai, eta korrik Eta ateratzen korrik dala. ateratzen dala. Koitza da. Hori normalean hasieran gertatzen da, oso urduri zaudelako eta esakizulako zer egin, niri behin gertatu zitzaidan. Eta eskapa ez buelta eman nuen. Orain dela gutxi ETV bateko arratsaldeko programan egon nintzen. Eta estena hori jarri zidaten. Izan zan, zinemaldira bidali ninduten. Ezin azaratu, irudi hori ikuste Ez, que ba. Joe, azarretzen gara gu, txaketa erakusteko da. Hori da. Ez, bidali ninduen, Juan Carlos Etxeberria zegoen editore eta aurkezle, eta esan zian, venga, aukera emango dizut, zinemaldira joateko, nire lehenengo urtea zan. Eta sekulako marroia, hotela eta dana, hartu nuen donostia, hombre, por la alfombra roja. Eta gogoratzen naiz, izan zala zuzeneko bat, bestiala, 3 paso, portadakoa, eta gero blokean 3 sartu bartzara. Bideo bateri paso eman, urrengoari, eta zan, Antonio Banderas recibe el premio de cinematografía español, gero zan, galaren hasieraren inguruan hitz egin Letizia Doleran Igartiburu aurkezle, eta gero, 3. zan, saio ofizialaren inguruan. Orduan, karo, nire buruan zegoen kakanaste bat itzela. Eta zin nintzen, eta lehenengo bi gaiak batera eman behar nituen. Orduan, Antonio Banderasena superondo, tuku, ja komparado Espainiako egoera Katalunian bizitzen ari denarekin konparatu du, Berlangaren pelikula batekin konparatu du, ez dakit horrelako zerbait esan nuen. Eta orduan, paso eman behar nionean, galaren asuntoari, Anigartiburu, ez hitzaidan etortzen Letizia Doleraren Dolera, abizena. Osa, gelitu nintzen blokeatuta. Eta orduan, Letizia eta horrela egin nuen gainera, eta ja buelta eman nuen. Pentsatzen, agian errealizadorea azkar ibiliko zala, eta sentitzen den, baina errealizadoreak oso azkar ez dira ibiltzen, eta orduan, pin, ikusi izan buelta guztia. Gero jarritu nuen, minutu bat pasazan, bideoa emititu zan, eta segituan jarritu nuen. Bueno, ondo. Korrikaz nintzen atera. Baina, bai. Joe. Eta begira, entzuten dugu. Bai. Ai, Euskal Herria. Euskal Herri tropikala. Joe, tropikala, oso tropikala. Eta zuri paseiatzun nonoz, antzerkien? Zurian gehatzea? Bai, baina, behatu, Bartzelona. Gogoazen, Bartzelona euskara zantzesten. Eta, hor pasaztan, mitiko esatzuten importanti dela barneratute eukitzi, zer esan nahi duzun, eskematxoa bai, ez nik irudiak eta eukitzen dutxu, hasta hori guztia. Baina, zin itxan horretez zoagaz eta isantzan horre euskara gaztelera dakagun bat, eta euskeraz, eta derrebentin, pum, junen gaztan danik, ui! Itza ez itzaidan otortzen, baina, bueno, irudia baneukan, zenatoken, baina, ni orokorrin, bai, oitxuta irratixan ez daketela isiltasunak eukitzen. Orduan jarritxu nitxan ondarrutarrez. Automatikoki, klaro. Ondarrutarrez, hasi nitxan ondarrutarrez esplikaren, eta hausin binean, ez eta ondarrutar zerrao gaina, Eta gero, listo, etorri zait, eta derrepente batu eraz. Berriro, salbatuta. Garrantzitsua da salbatzea beti, Bai. Isilik ezin zara gelditu. Zebeste dilema, batua ondarrutarra. Zuri askotan, ez? Esan dotzue edo, bizkaiera zeiteagatik, edo batuaz, ez? Orokorrin eskatzen dauzte bizkaiera egiteko. Bai, hori da nire arazoa. Arazoa? Claro, nik ez dakat inungo arazoik baturaz hitz egiteko, ez? Eta, telebistan be, pixkan nazten jutena, hasta hori dana, claro, nitzako kontu de nila zinazen momentu, ETB-eri dagokixo nahi adibidez, ez, gaztean sartu nintzen momentun, Euskal Herratean baturaz hitz egiten eban, baina gaztean, pixkat nire hizkuntza propixu sortu neban. Zor nahi ben pixkat bizkaieraz hitz egitea, baina ulertzea orduan, klaro. Asma birritxan eban Euskalki barri bat, deitzen dana ondarru mix bizkaiera batua mix ondarrutar batueraz komprensiblea. Gehi sinonimo asko lurra behan gaini ez dakiz zer, eta ez, pixkat ulertzeko tari dana eta pixkat toke fresko hori mateko, ez? Orduan sortu dozun zure marka, adibidez, bai irratixan eta gero kolaboratzaile modun, telebistan egon da, euskeraz lanin egon izan zen modun, orduan, klaro, nitzako arazu izan zen, zurekin bat aurkezten modun, baturaz baina ezin dut baturaz oso itxita hitz egin, bez, ze badakan nire marka sortuta bizkaieraz, bizkaiera raro baten, ez? Orduan, klaro, bizkate klik, eta hori, adibidez gero antzerkian edo egon izanaz aurkezpen lana egiten dutxua, galak edo, beste emalekutan bibiltzen az aurkezle modun orduan hori adibidez baturaz hitz egiten dut, ez? Baina, segun zelekotan zauden lanien, bizkate adapta modun egin bizaz, ez? Eta zuk zer nahiago ez du, batua nin o zure mix ondarrutar batua sinonimota? Nik ondarrutarrez, nik ez da nahi pentsa.
Ja. Ez? Berez, idealena hoxera, ez? De, ondarrore jun eta, ai, neskak ez dut pentsa bir, venga, ja, listo, ez? Ja. Ze, klaro, bai, batzuan bai Jo, zelako pasan, lanketa, ez? Eta segun zeina zazen batutea, hau besti, unibertsitate juten zazen imonume, bai, unibertsitate jun eta danati erdi ondarrutarrak derrepente, Bai. honek iruñakok eta banainakok eta Bai, danati bai, ondarrutarratiz, zeure interpretik, eta gero zeupe amaitzen dozu, euran euskerazko gauza batzuk hartzen be, bai, ez? Orduan hori be bada, baina, bueno. Danan astean. Bai. Ba, egingo gu joku bat, eta gero Ah. joango gara azken galderekin, jendeak egindako azken galderekin. Ta Eta hori, jolasa. jolasa, saldu jolasa. Ba, bueno, itzein dugu modaren inguruan ez, eta ikuste dugu, bueno, igual Andoniri gehiago, moda ba, dakalaulako zea bat. Orduan, hartu ditugu zuen lukak oez. Ez dakigu zuen lukak dien edo ez dien. Asmatu Orduan, behar duzue. asmatu behar dituzue. Andonik asmatu behar du, ea, hori Ainoan luka izango litzateken, eta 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 Ainhoak Ainoak asmatu behar du alderantziz. Bai, bai, polita. asmatu behar du Hori, Andonirena. Orduan, Orduan, lehengoa. karo, hau Andoni, hau Ainoa, edo ez. Edo ez. Orduan, Ainoa, hau Norenak Andoni. dira? Por supuesto, baiet. Britney, beti. Bai. Osa, Britney identifikatu da hau. Britney eta hombre, Salatzau. Amerikanak arratorune eta praka panarunak baina horrekin koltzeteinak perfectamente kombinata rollo Scottish, rollo motetzen torre zapatak Eta eskusen jaku. zapatak, eskusin jakuko. Ai, Ah. Zapatak beti onak, zapatak beti onak. Esan behar dira. Zein hartu Hori, hartu. hori da. Bai, nire amuma beti za eman, Baina nire kontuz ez amuma zan pasatzea. jostun eta amuma beti za Eta hori eman. ez, zurea dan edo ez? Bai. Ba, begira, errespetu guztiarek esaten dizu, baina dudatan nago, ea Zuzaren edo Emma Garzia den. Hola! Piropo bada. Edo ane gartiburu. Ez, ia hori Emma Garzia A ber, daiteke. ba, guazen A ikusten. ber. Bueno, zupadakizu Ainoa. Zer baraiena? Zuzara? Baina itxoin ikustea, gero. Venga, ba, guazen. Bai, a ber, zer rimon behar dotzat? Ba, ez dakit, porque... Hola, bebe. Ai, poltsu agertu, ez zan agertzen Ez, poltsu, ze pena. Me encanta Britneyn kamiseta hau, majo. Bai, utzi hori behar dozazu. Britneyren kontzertura eraman nuen, Bai. Londresera, bai, Ai, ama, me 2017an. encanta. Nitakat, bueno, ni una vecina bai, camisa marratxuki, en plan de calles y señoro. Bai, Eta me gero encantan, dakat me bezain encantan. Pájaro Flama markin ni me flipa. Eta dakat, Pájaro Flaman rollo la Mona Lisa, baina Sara Montiren aurpegisa. Ai, ze bai. Ai, zein da. Eta Queensen poltxo badakat. Bai, Rocío Juradona, bat. Nik badaukat Rociorena, bai, Rollo bai. David Bowie. Hola. Eta gero beste bat. Bale, eta orduan nahi, Eta- nik esango nuke ezetz, baina bueno, Vale, ez eta dakit. ber, jetxi. Hola. Zuzara! Baina, bueno, honek galdera trampa. Beatu, Andoni ze bien gaizki, porque hori, obviamente, ez da nire luke. Da jantziteegikoak jarritakoa. Hori, jantziteegikoa. Bueno, baina, Ai, ai, zuk ai, ero. ai. zunuka. Bat eta erdi, puntu erdi. Bat. Vale, venga. Jetxi beste Beste bat. bat, bai. Bai. Ui, Kontuz, aber emaitza ikusiko Bai. dugun, eh? alako xalkondariakat. Baina oso Edo ez. A ber, nork erantzun behar du? A ber, hau, ea Andoni dan. Eta bestea Ezkerrean zer dago? Ia dagoen Andoniren bestean luka nina izango zen, zen. Hori, ea bestea. Venga, hasi Vale, hau Andoni. Hasi zaitez, hori ni naiz edo ez? Ez. Ai, Balkondara nire asko gusten gogoratzen. zait, baina ez, esango dut ez, baina inertziagatik, Eta nik ezin dut erantzun oraindik, ezta? Bai, Bai, zuk bai, erantzun. bai. Ba ez, nik alkandora, kanpotik ez nuke eramango inoiz amerikana batekin. Ba, nahi Ez zen, nuke eramango Bai, inoiz. bai, baina, amen? Eta hori, Eta hau Ainoa da. Bai, hori bai da Ainoa. Ainoa de Britney. Claro, que la Ainhoa también tiene pantalones chulos, ¿eh? Bai, bai. Hori besa mierda da, ¿eh? Eta botinak. Igual se gaur terrenaz Txurru, bez? Ai, churrito. Zut, esan dizut. Batu, Ba. batu. Ez nintzen. Eta Zuzara. Neunaz. Jo, Empate. Onak zari, bai, Bai, bai. Ez empate ez, bera doa irabazten. Bera irabazten. Bera zu irabazten zoaz. 2 puntu eta bat eta erdi. Venga, bat eta erdi, bueno. Venga, be. A ver, zein da orain? hau eskerrekoa. Hori, ea Andoni dan, Ez. eta ea hau Ainoa dan. Bai, Nik esan dut, hau ez ez? Zuezara. ez naiz. Eta hau, Eta hori, nik Ne- esatu baietz. nik uste eta hau ez nazela ni. Nik uste. Ahora, etudiak ate, porque batzua ez hau, zu baixago naz, naut esan, ez? Igual bai. Uste dut, Beiratu, a nik ber. esango nek zurine delgo dala, en bere neu. A ver. A ber. Ai, Antxon. Antxon. Ados. Orduan asmatu dozu? Nik asmatu dut, ze Bai. bera etzan. Vale, orduan zuk Está 3 bajando. puntu ja. 3 Hiru puntu. puntu. Eta ni? Eta... Oh, Ai, batu zurine da, zurine da. Oe. Bat eta erdi. Hor ze txarra nazen. Baina lako segaltzak badakaz, eh? Nahi ta indute. Bueno, Zailagoa jarri. zaila Venga, jarri dago. Hau? Hola, petxo lobo, hau zer da? No, hau ez da Andoni. Hori kanadilua. Hori kanarillo. Bai, Ainoa da.
Hola, puta! A ver, Ibon Es Fernández. Ibon, qué guapo Ibon. Bai, es que Ibon oso Es ederra que da, Ibon da, Ibon Ibon. da, kañon, Ibon. Mua, bonbon. Oso ederra. Eta, venga, punto, mesedez niretzat. Bai! Bueno, nire kanalioa zezartu, bale? Hau zan, ondartzatik buelta junitzan lanean segida, Ai, geixeu dauz? Ze, dida. Txan, hori da, tita. Hau zeusa. Haude, zure traje horia eramantzen una... Festivalera. Saria emone utzunean, informatibotakoei. Eta hori etzarazu. Éxito. Hau zeusa. Gatu zela guapo. Gatu zela guapo. Bai, egia esan ondo nengoen egun hori. Para que mentires. Egixe da, polidemasa da traje. Guztan gaza se de una Maria pagao, esa dana baina bai, polita da, tono pastel. Bai, a ber, urrengoa. A ber. Zurine! O punto niretzat. Bai, punto. Oso ondo. Bientzat gaina gain. Tzaran! A ber. Ia ba. Hau zuzara. Ze poltsoa gorre ekarri dozu. Ai! Jesus. Observador. Eta hori zuzara. A ver. Kanalilloak, ja. A ver. Hola, zein ez ere fotografo, no peneo telako argazki xegatatu. Batu. Bai, ja, zein da fotografoa? Nire mutila. Hola. Ondo irakatxia. Zure mutiak egiten dauzela zapatak eskuz. Bai. Hori azuenekin. Horregatik esan dut lehen zapatak beti honak. Hori da, bai. Eta bai, Ninas. Eta Susara, denboraldia aurkezten Gasteizen plaza, bai, me te puedo decir hasta dónde, Bai, Gasteizko Andra Maria Zuriaren plazan irailean izan zen. Pasauzio se informeta. Bai. Saiatzen Fijaten gaz, nire guzmatu. A ver, urrengoa. Hau? Gutxilla. Zue zara. Eta usu ere ez. Éxito. Azkena da jo. Ai, Jeri! Jerai! Gure Jeri! Ondo. Eta bestia? Danak asmatu ditu momentuz, Hala, Julen Idigoraz eta Marko Idigoraz, bez, arkeoan, Julen Idigorazen zea hori zan. Ni danak asmatu ditu. Danak asmatu dituzunik ez. Wow. Txalo, Ainoantzat. Ainoa, irabazlea. Eta zein da saria? Zein da saria, Txalo zaparra dau. ba, zurekin baten botea. Bai, momentu hontan. Ez dakiz ezin jote esan zeman. Ezin dozu esan. Ezin dozu esan, porque gaina ez dakigu nos emitiduko da, orduen Hori igual da, ja eban dabe, berriro be. Horregatik, adazpadame. Adazpadan be. Eta igual ja zurekin bat ez da emititzen. Hori da. Ez dugula. Hori da. Ez uda delako. Oporrak izango direlako izango. Ero, zu batetaki. Edo batek daki Tele5 dei bat egiten du. Eta Antoni bizatzen du. Antoni pasapalabra orkestia. Ez, uff. Ez zenuke egingo pasapalabra. Ez, horrelako programak, ez que ez ditu da guantatzen. Oso Ai, astunak dira bai, niretzat, ez? oso astunak. Ez, baina Ezberdina ezberdina da. Lehiakideak daudenen horrela, oza, nire pasapalabraren asuntoa da, famatu esartzen dituztera muy con calzador. Ja, batzutan protagonismo gehiago ematen dituzte, oza, Ja. ematen diete. Abril, Zerral. Ez hori Ba, pasapalabra, hori izan oso zen nada, password. Password. Baina bideo hori oso nada. Zein? Ez ez ikusi, ez ez zaio. Ene. Ez da egin dela ditzen da. Lolitaren alaba. Bai, hori da. Abril, eta... Maio esan erantzuna, maio uste zala erantzuna. Zuri ez jatzu paseu hori, niño, zurekin baten olako kagada potenterik. Ez? Bueno, oso jende... Eta, a ber, bai, izan dut kagada, baina, bueno, disimulaten dut, ero, ez dut Bueno, disimulaten. ez que grabeta dago, ez? Inaldo zu berriro. Bueno, baina nik ustean gaza jarraitzi, naturaltasune be importanti. claro. Azkain nik Hor kagada dago matetzen grazia. badut, hor dago grazia hori da, naturaltasunako xauke, bai, ez, hor da. Bueno, ba bukatzeko, Bukatzeko? jendeak utzi dituen galderak. Telebistan edo irratian badaude lio asko. Lio zer da? Lio de truku-truku? Lio de truku-truku. Enrollamiento gola. Bai. Asko pillo. Salseo. Barbaridad. O sea, guía da Barbaridad. en el mundo del show business. Pero es que, a ver, Bilboko, mira monen ez dakit, baina Bilboko redakzia oso handia da eta pasillo asko daude. Eta, Hola. a ver, nire lankide gehienak elkarrekin eskonduta daude. Ze polita, bai. Eta hor egon dira, bakoitza dauka bere historia. Con Bai. cornamenta, sin Claro. cornamenta, o lo que sea, baina hor bakoitza dauka bere historia. Jantzitegian, tal. A ver, enpresa oso handia da. Ja, a ber, denetik Mila eta egoten piku da. langile gara, osea, oso erresa da. Osea, Bilboko Bilboko asko egoitza pasatzen badiko- ditugu. Bilboko egoitzan egon baditu dira lekuak. lioak eta daude Wow. lioak pilo bat. Zein da Bilboko egoitzan dagoen txoko iskutua? El bendin del amor deitzen zaio. Ai, ze polita. Da, goiko harrerara, eskailera mekanikoak daude. Goiko harrerara izten zara, eta horre, eskumatara joaten bazara, erredakzioara joateko junbartzea, ezkerretara. Eskumatara baldin bazoaz, horra maileran dago bendin bat, nahiko eskutatuta, eta horri beti deitu izan zaio, el bendin del amor, ze hor gelditzen ziren bikoteak,
eta gero, batzu jaskondu dira eta seme auki dute. Edo alaba. Hor bokata El jaten. bendela. Baina badaude pila bat daude, Txokolatenak, elkarrekin eskondutako lankideak ditut asko. Wow. Edo kamera bat produzioko batekin, edo Ja. bi kazetar, bueno, ja. nik esango nuke, momentu honetan adibidez, nire txanda, ez dakit esateko, bai, esango dut. Egongo dira, 20 pertsona gara, 20 lagun. Bai. Igual daude 3 bikote. Bai, Osea, uneko geta bosta dago elkarrekin liatuta. Ja, bueno. Osea, que bai, asko da. Eta, bueno, eta gero bikoteak ez dienak, taliatu dienak, ez? Eta, bueno, hori ja ez dakit. Eta Miramon? Miramonen ez hainbeste, jo, Neat esan... Ai, Donostiko haizea. Ni sekulenalia laneko inogaz, sekulebez. Ni sekulebez. Eta geite benago, orduan, Neat esan. Eta zu Andoni? Ni ez da, oso berandu sartu nintzen ja. Bestela? Bestela. Eta beste bada, ea zein den telebistaren alde txarra. Alde txarra. Ez dakiz, nik uste dut nazela... Andonik askoz beha esperientzia geixa dauken ni baino telebistan esango nuke, ez? Nik geixen bat igual entretenimentu netagonaz, eta askotan izana bunkertxo baten modun zazela, ez? Zentuten dut ez dutela ikusten ondo telebistaren funtzionamentua. Nik nazela Marten edo... Ezberdina da platoan lan egitea, oso ezberdina da telebista egitea plato batetik edo kalean egitea, oso ezberdina da. Totalmente. Baina, bueno, platoak eukiko ditu bere gauza honak eta bere gauza txarrak. Platoaren txarra igual izan daiteke askotan, nik uste, eta nik platoa oso, ez dut egin, oso gutxitan egon naiz plato batean horrelako gauzatxoak egiten, baina nik uste platoaren arriskua dela, plato asko egiten duzunean, ahazten zaizula, jendea bestaldean dagoela askotan. Agian ona ere izan daiteke, ze orosoago sentitzen zara eta naturalago zaude, baina niretzat oso garrantzitsua da kalean egotea, ze kalean entzuten duzu jendeak uste duena, jendearen iritzia zein den, eta jendearen hautsa jasotzen niretzat telebista egiteko modurik politena da. Nire aldetik, gutxienez. Orduan, telebistaren alde txarra zein da? Bueno, baldin badauko agian ez dauka. Ez dakit, nire esku gustatzen zaite. Orduan ez ere. Bueno, eta ja bukatzeko, oin bai, usten zaituztegu libre, aurreko saioan, jode, basan garaia, ez? Ez, baina june, bera alkondari lapurtute. Ane Martínez eta Iker Bila, egon ziren aurreko saioan, eta itzi dabez, bueno, haiek ez dakie zuek etorri zaretela, baina itzi dabez, bi galdera zuentzat prestatuta. Orduan, sorpresa. Personalizatu gabeko galderak. Hori da! Joder. Ni beti botatzen dut berdina eta balio zait askotan jakiteko pertsona bat bihotzonekoa den edo ez. Patata tortilla kipularekin edo kipula barik. Andoni? Tipularekin. Eskerrik asko, Andoni. Nik esan biharra dakat. Ez naiz oso patata, ez naiz oso tortillera ni, baina tipularekin hobeto goxoago eta gustosago. Nik segun, eske nina ez pertsona, ez da indezizuna zela, baina gaur pentseneke gauza eta pixar beste bat, oza, volantazo oso elkarrezketatu zaila da, hori ez da erantzuna. Niri kuaderen ez volantazo etxebarria, nik orokorri, kipularik gabe esango du. Kipularik gabe, baina bestelan ja sartzetzat, kipula, piperra, beba izartzetza, ja kalabazine, txampiño igazte bizkati diaza bat sartzen batuz berez ni guardin daun gala, orduan ja, kipula sartzen baldin batzazu, ja sartu dana, joder, bai, ez da. Bakoitzak esan behar du, famatu bat ligatzeko, ze beste famatu akatuko luketen edo emango lioketen ostikada bat ipurdien holan fuerte, eta norekin irtengo lirateken juergan. Hiru pertsona. Aukeratu behar dozu ez hiru pertsona. Hiru pertsona altuntun aukerarik ez oskuze mongo. Eta esan birdu, zein egaz gongo geniake juerga, zein hilko genuke. Zein hilko genuke esan behar dugu? ¿Cómo puede ser? Eta gauzoro bat. Eta gauzoro bat. Gauzoro bat. Zeinekin. Gauzoro bat de tiki-tiki? De tiki-tiki. De tiki-tuku? Claro, porque juega ya sandogo. Venga, a ver, hasi zu. Zein hilko neuke. Zeinegaz gauz oro bat, eta zeinegaz atera parrandan. Hori da. Por favor, ¿cómo puede ser? Ane Martínezen galdera. Ane Martínez, Venga, zeinegaz hasiko gara, zein hilko genuke? Venga, esango dugu lan. Venga, zein hilko genuke. Eta ezaguna izan behar da? Bai. Ostra, por favor. A ver, zein hilo, zein... Bai. Batu, nik hilko neuke... Bultzadatzo. Bultzadatzo bat. Nik hilko neuke, bat emat berari favoria egite aldera. Bai. Que va a soltar. Bota.
Zein da zure kamera? Ez, hilko neuken nire lagun bat CD pintxori, eta hona zida kuadroa margotzen, eta normalin pintxorik hiltzen dizenin hobri txendotzazu, baina, klaro, ondikon ez da famosua, horregatik ulertzen zuen ezan. Pues ez da balio, ez da balio. Baina hiltzen zazenin kari eskertuko ez da zu pillo bat. Revalorizau. Rollo... Zer, antzun, hona esan duen ez du balio. Ez du balio, ez ezagun hartuko. Ezagun bat izan behar du. Favor, ezagun bat. Baina no puedes... A ber, pentsau errezago, zeinegaz juergan, hori oso erreza. Osi erreza da. Bakarrik lagunek, ingo zu ez hor? Zeinegaz, ez que ni juergan askogaz. Bueno, bat esan dut. Baina bategaz esan dut. Nik jazta, venga, badakit. Venga, ber, Nik Claudio Landarekin. No puedo bai, me jodas. O sea, la cosa es no responder. Ni Claudio eta ni Jaski. Venga, zu Jaski. Ni Jaski. Vale, gauzoro bat. Bin mitiko, Gauzoro bat de tukutuku. De tukutuku. Baina nola da posible? Tukutuku tiki-tiki. Ez da posible. Gauzoro bat. Ay, venga, ni me voy a mojar. Venga, norekin. Ivonne Fernández. Es que... Ya que ha salido. Ala. Eta zukaina? Ivonne Fernández... Es que ni geisa guztien gazta beti, tío. Esan. Mierda bata. No pasa nada. Eneko Sagardoi. Venga, eneko Sagardoi. También nire bigarrena san. Azkenaren erantzun duzuzuk, Ainoarena, Ja, esatetzut. Bai, segura, baina oso lagunak zate, ez? Ja, eske hori da, a ber, osan, gauzora bat... Karo, nik ez ditut hainbeste ezagutzen orduan distantzia justu hori dago. Berez, babakoetan hor, bazegoen, nahiko... Bai, baba asko. Baba asko. Ba, gauzora bat bestena, joder, eske nitak... Gente asko da guztien gaztana, nahi esan... Bueno, bat. Hori ze, aktoren artean, antzerkian ere, badago guarre basko. Bueno, ez pentsa, egiz esan, ez pentsa. Eke ba. Noan inguruen ez dago, Ja, ze kutra nazen, ez? A ber, inguruen, eske ninaz Mariliendres bat, eta nire inguruen dana, bueno, ulertzen ga, ez, Andoni? Bai, ulertzen ga. Vale. Perfectamente. Perfectamente. Eta nor orduan? Ja, gauzoro bat. Venga. Ez que, igual bizka kutra. Venga. Mario Casas esatea... Ez que bai, ez da neu aspertzena zerantzuna. Ez da balio, ez da balio. Bitartan, Andoni, norak atuko zendun. Ostras, ez que hori oso fuerte da, A ber, bueno, a ver, multzadatxo bat. Baina, akabatu. Ostras. No, yo que sea. Pues oindu edo. Nik Maria Teresa Campos. Benetako esaten baldin badet, gero... Ez, nik Maria Teresa Campos akatuko nuke. Ba, ni... Ez, Maria Teresa, bai, joder. Bueno, esan dugu euskal famatuak, eh? Bueno, baina balio Euskal famatuak. Maria Teresa Campos, euskalduna da. Hor bauke, ien ingurun badauke. Ba, hombre, eta eskoriatzan eta donostan ez dakizen baja auregi. Hombre, bai. Ez hori da dukesa de Alba da. Dukesa de Alba, baina ahi akatu gendun, espaldi. Bai, joder. Hola, ama. Ez que ez da. Ez que hori zin da galdetu. Bueno, horiekin baliotza hartuko diogu. Bai, gainat, kanpotik gelditu da izenen anekdota. Kontatu nahi badozu, Oin bukatu baino lehen. Zein bisalko gendun? Zuen izenagaz, lehen kontau dozuena. Ainhoa Etxeberria eta Andoni... Etxeba. Eta Andoni, zer deitu gotzuen? Ortuzar. Ortuzar, egia da. Paso eman zidaten zuzeneko baten, Andoni Ortuzar. Bueno, eta... Momentu historiko. Akatu Andoni Ortuzar. Zuri identitatea Koitadu Andoni Ortuzar. No, Andoni Ortuzarrak. Akatuko dut nik Andoni Ortuzar, Andoni favorea egite aldera. Edo zuri paso emondotzuna Ortuzar abizenagaz, venga, hori akatuko dugu, zizan? Amaia Urkia. Amaia Urkia, akatu zaitut, Amaia. Amaia, por favor. Gexi. Qué guai, Amaia Ortuzar. Amaia Urkia. Bueno, Ikerrek eta Anek zuei galdera utzi zizueten bezala, eskatuko dizuegu zuek urrengo biri galdera hona uztea. Zeintzuk dian gonbidatuak? Ez dakigu. Vale. Erditzi bat azo bat eukidabe, baina... Nik ustean gazta honek... Hiru galdera izan behar dira. Ez, galdera bat. Nik ustean gazta hori de zer egin, hau edo hau, ordun. Mantendu aldozu, Zer egingo zenuke? Zer nahiago duzu? Buah, oso fuerte, ontsa galdetu berdotena. Zer nahiago duzu? En plan de demagun, zure bikotea, zure bikotearen gorputza dagola, baina berez zure ama da, hori txingatu, edo zure amaren gorputza zure bikotearen harimagaz. Ba, zelan heldu zara. Nita galagun bat alako galderak etxen da benagaz. Eta Andoni zuk?
Ez dakit, txaroni. Bueno, galdera bat. Alde izan patata tortilla Ja, bai. bestelako galdera bat. Ez kazetaritza ikasi eta galdera hori gero. Ez, nik esan horiokeen, a ber, zen pentsatzen duen. politikaren inguruko galdera bat. Ba, galdetu. Venga. Ze partido boskatzen duzu? Ez, hori oso forte. Aldatze betxen dut, nik hoxe galdetuko dut. Baina, jazta, badakitze galdetu, dira, Izango da gero la ea resistencia baina sexualena. guzti egin behar dira eta erantzuna behar Vale. dute. Team Casado edo Team Ayuso? Vale. Ayuso. Bueno, zuretzat ez da galdera. Madre mía. Ainhoa guztiten da. Oso arriskutsua da, Ainhoa. Ez dakitzen bat pertsona akatu dituz. Bi bakarrik akatu bazkira eta ez dakitzen bat ikatu. Eskia karretilla hartzen badu. Ta superayusista. Horrek biak algenituen akatu eta ez akatu ditugun bi pertsona maravilloso horiek. Horregatik maravilloso kakatu birdiz. Hori. Hombre, gobe maravillosoak emoteko zer zen gaiztuko emoten. Ba, maravillosoak zuek, eta eskerrik asko. Esker. Ondo pasatu zue? Oso ondo. Oso ondo. Ba, bueno, ba, urrengo Eskerrik asko. Aio.